Eta zu? Ze begiratzen, ari zara. Jende asko, oso polita da. Jipi txapa, korrika! Hemen gaude, korrikaren alde! Telebistan, Arangureko telebistaren alde baita ere, korrikaren alde gaude, horretartzen ari da, korrika txiki, tasoaren gaude! Ikusi aldu, oi, zeinen giroa daukagu! Bai, venga! Orain guk hartuko dugu testiguse. Venga! Hemos practicado? ¡Hey! Korrika! Jipi txapa, korrika! Hemen gaude, korrikaren alde! Hemen gaude, korrikaren alde! Korrika! Jipi txapa! Arangurengo telebistako jendea! Korrikaren alde! Nabaritzen da! Giro daukagu! Ta jende pilo bat! Orain! Pasatuko du testigue Arangurengo udaleko jenderi oso ongi! Venga! Txikiren egunean. Txistorra, alkoa, hori, endabizi, korrika egin dugu, tasoaren oso. Lan da lan, auzolan. Hori da, korrika egunean, korrika txikiren egunean. Honekin. Pues dirua atera, saiatzen gara, dirua ateratzea kilometroa erosteko. Oso ondo, osea, Aranguren baiada,
kilometro bat erosiko du, Arangurenetik, eta gainera uste dut ostiral hontan etortzen dela. Bai, 10 gutxitan, ailegatuko da korrika ona, eta iruleguiren moduan saiatuko gara kilometro bat erostea. Mila esker, ikusten duzu, ostiral hontan denok korrika egitera, mutiloan zehar, eta eskarrik asko eta jarraitu lanean. Zuei, eskarrik asko. Nor zara zu? Alicia. Nongo azara? Soy de Portland, Oregon, de Estados Unidos. Zer egiten ari zara hemen? Soy profesora de inglés aquí, estoy trabajando en los colegios. Eta zergatik egoten ari zara hemen korrika ospatzean? Bueno, todos los idiomas me parecen muy importantes y me gusta el euskera, claro. Tipi tapa korrika, maitatu, ikasi, ari, iskalakari. Eskerrik asko. Eserita zer itxeiten zenuen, beldurtuta nekatuta ote zinen, trena pasara eta zu begira hemen, ukabila ginen eta hitza ginen, euskalakari izango gara, pauso, gelditu barik, pauso, maitatu ari, pauso, euskalakari. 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 Pauso, enpresari eta sindikatu ginen, lesbiana hetero gehi ginen, gehiagi izan ginen nahikoa ez ginen, euskalakari izango gara. Pauso, gelditu barik, pauso, maitatu
cheval, cheval.